Beno, Bariku Euritzu honetan, Jon Basaguren artista, musikari eta irakasle ohiarekin elkartu gara. Ez dakit zer modu sentitzen zaren gaur, prese zauden elkarreketa bat izateko. Bai? Gogotxu. Beno, lehenengo hasiko gara esanez, Astizekin egon ginela eta bai aipatu zigula bai gorentziak emateko, baita ere oso umore fin eta ona dekozula. Bueno, bai, zeure buruari buruz. Bai. Baina egia dela, azkenien agian zure musikalderdi hori melankolikoagoa dela edo, eta gero bai umore fin-fina dekozula. Orduan egon ginen hor pentsetan agian dela kanalizatzen dozulako leku batetik edo zuk nola uste dozu? Bai, ez dakit, niretzako bada alderdi desberdinak dira. Musika egiten dudanen bai interesatzen zait gehiago alde sakon hori edo pixkat melankolikoa. Eta, baina gero eguneroko bizitzen ez nago denbora guztian alde sakon horrekin eta melankolikoarekin. Eta humoretik heltzea horrelako kontuei ere super, ez dakit, osasuntxoa iruditzen zait eta beharrezkoa. Eta beraz, bueno, bai, igual jendeak izan dezake irudi bat edo ikusten nautenean edo ezagutzen banaute bakarrik musika alderditik, igual, ez dakit, egiten duzu irudi bat eta gero ezagutzen duzunean pertsona harri zaitzake zentzu honean edo txarrean. Artista askorekin baita ere gertatzen da, oholtza gainean, oholtza jaten dozuela, ezta? Eta gero bai intimitatean edo tratu hurbilean asko lotzatiak direla, ezta? Hori ere ez dakit humorea tresna bat dan. Bai, ironia pixka bat eta gustatzen zait horrelakoak gero. Ni ez naiz oholtza jaten dutenetakoa, ez zait iruditzen. Bueno, betetzen duzu. Kostatzen zait, bueno, ez dakit, jartzen naiz hor eta ez dakit, kostatzen zait, behar izaten ditut nire geldiuneak ere, oholtzara agertze hori, ez dakit, niri, ez dakit den nirekin doan zerbait oso naturala, hor egiten dut, gustatzen zait, baina ez da igual gehien gustatzen zaidana ere, Eta hori, gero, bestelako tratuan, bai, igual jo dezaket berehala jotzen dut humorera eta beste alderdi bat ikus daiteke. Eske bai, igartzen zaizu lotzatia holan tratu hurbilean eta kuriosoa da, baina klaro, esan duzuna oin gogorarazi dit, agian musikari batek edo bestelako artista batek, baita ere aktore edo aktoresa batek promo garaia agian ez dela zoragarriena, baina baita ere zure lanaren parte bat dela, ezta, eta egin behar dozule. Baina gero zuzenekoan magia bat ere badago edo ez dakit... Bai, niri, zuzenekoak gustatzen zaizkit, lehen esan dudana da, igual kostatzen zaidala gehiago, aurrean egote hori eta taldearen edo begira den fokoa sentitzea zugan dagoela eta zu izatea hor, publikoari zerbait esaten ari zaiona eta hori, protagonismo hori, ez nahu bereziki erakartzen protagonismo horrek. Edo, bai, kostatzen zait eta da batzuetan oso guai dago, beste batzuetan eramaten duzu iruditzen bazaizu ez duzula ondo egin edo zerbait. Hori, gero joten zara etxera eta hasten zara pentsatzen kontzertu guztia visualizatzen berriro eta zergatik egin dut hau, zergatik esan dut hau. Hori, autoebaluatzen eta autoepaitzen eta nekagarria izan daiteke. Eta nola apurtzen duzu hori, zetik normalien ezagutzen ditudan artistak gainera eta logikoa da, nik ere neure buruari egingo nioke, baina magnifikatzen ditugu pilo bat akatzak eta agian kanpotik ez da ikusi edo akatzak baita ere aukerak dira askotan. Eta orduan agian lortu duzue zerbait oso polita egitea eta jendea ez da konturatu, baina nola eten egiten duzu, ez da, matzake hori edo ez dakit. Bai. Zuen artean agian. Bai, denborarekin joaten zara relatibizatzen, ingurukoek ere laguntzen didate horretan eta bueno, ez dakit, da ikasketa prozesu bat eta baude momentuak esaten duzuna, jazta, gaurko kontzertua superondo egon da, urrengoak ja etorriko dira, baina beti dago baten bat berriro etortzen zaizkizuna mamu guztiak, zergatik egin dut hau ez zait ondo atera, beste. Joaten zara hori, nik uste gehien ikasi duena da relatibizatzen eta elkar bizitzen sentsazio horiekin eta momentu horiekin eta badakizu etorriko direla hobeak, okerragoak, gaur sentitu dut gaizki egon naizela, baina gero askotan dago superkontraesankorra ere, etortzen zizu jendea edo bidaltzen zizute mezu bat, izan da kriston kontzertu eta zuzaude lur jota, iruditzen dut zaizulako supergaizki egon dela, ez dakit zergatik. Suposatzen dut umore pertsonala bai dela eta gero baita ere publikoak ere ez da sortzen dago lekue baita ere, uste dut.
Bai, dira gauza asko, niri eragiten dit asko ere ze soinu dagoen barruan, eszenatokian eta pues bueno, bai, gauza teknikoak dira, baina nola zauden zu goian ze soinu duzun eta igual ez, sekula ez da gauza bera goian entzuten dena, behan entzuten denarekin. Eta, claro, enfokatzen zara gehiago, jendeak ondo entzun dezan, eta baina igual goian kriston infernua dago. Ez dakize arazogatik edo ez dakize edo gitarrak ez duelako sonatzen gustatzen zaidan bezala. Baina, bueno, hori, esaten dizuan, ikasi behar duzu erlatibizatzen eta bueno, beti ezin dela izan munduko kontzerturik onena. Eta perfekzioa zinezkoa dela, eta bai, agian interesgarriagoa dela beste gauza bat. Bai, adibidez, berezia izan behar izan zuen Plateruenan eman zenuten azkenengo kontzertu hori 2001 urtean uste dut izan zela pandemia garaia zelako edo pandemia osteko garai hori. Nola sentitu zenuten? Nagian ez duzu gogoratuko, hainbat eta hainbat kontzertu ematen dituzuelako. Bai, askotan ditut flashazoak eta bueno, Plateruenan behin baino gehiagotan egon gara, orduan nazten ditut sentsazioak ere. Baina Plateruenan beti gustora egon garela esango nuke, eta dauzkat oso oroitzapen onak pandemiako kontzertuenak esain beste. Pandemia garaian eman genituen batzuk, jendea eserita eta maskara jantzita, segurtasun distantzia zainduta eta aurrera baki nuen gainera gelditzea Izaki Gardenak eta gero egon ginen 5 urtez kontzerturik eman gabe, osea que... Trauma horregatik edo? Bai, osea, bai. Ez dakit, kosta zitzaidan berriro energia biltzea martxan jartzeko berriz Izaki Gardenakekin, eta bai. Eta nola lortu zen duen? Egin genuen batetik jarri genuen martxan Pasadena ere bai, Libe García Kortazarrek eta biok, eta ez dakit, super gustora ibili ginen Pasadenarekin, argitaratu genuen disko bat eta EP bat, eta eman genituen kontzertuak eta geunden oso gustora proiektu horrekin, eta orduan ez nuen beharrik ere sentitzen berriz nire kantak, gustarago nengoen gu, aunque sea Libe eta biok ginen hor buru, baina konpartitua zen lidertza hori edo, eta nengoen gustora, eta bueno, pasara ziren urteak, sartu zitzaidan arte berriro harra eta jarri nintzen arte berriro kantak ni sortzen eta inori ez erakusten eduki arte zerbait nahi nuena argitaratu edo landu taldekideekin eta ja martxan jartzen berriro Izaki Gardenak. Claro, eta Pasadena orduan bai, eten egin zenuen. Bai, bueno, Libek ere argitaratu zuen bere bakarkakoa, orduan izan zen gauza natural bat bezala, ezin gara ibili Liberen bakarkakoa, Izaki Gardenak eta Pasadena dena martxan jarrita, emate dizu eskizofrenia puntu bat ere bai, eta bueno, Pasadena gelditu zen hor, baina, bueno, edozein momentutan bizitzak eraman gaitzake berriz ere martxan jartzera. Baina egia da bai testigantza dela, edo bere garai, pandemia garaiko, klaro, intimitate hori eta etxean egotie eta dana, barra zagoa zala. Bai, eta pozik nago alderdi hori ere ja martxan jarri genuela, edo ikusi dugula gauza politak egin ditzakegula elkarrekin, eta noizbait berriz ere gogoa pizten bat zaigu, hor dugu, Pasadena. Espero dugu baietz, badakizu hemen fan nahiko dituzula, itxoingo dugu Liberi ere esaten diogu, mendik mesedez, animatu zaitezte. Izaki Gardenak orduan, pizkat desordenatuta nabil esaten, baina hasi zenuenean zuk esan dozune, zein momentutan zeunden eta zergatik hasi zendun zuk bakarrik, eta gero nola hasi zen hasten ezta, taldien gainera. Egia dalako proiektu bat zurea dela, baina gero holtza gainean ikusten zaituztenean edo oso talde hona zari, oso lotura hona dago guztion artien. Bai, proiektua berez, 2011an edo 2000, bai, holako zerbait. Horra zen nintzen, edo lehenago ere, ideia zen bakarka kantuak sortzea, eta ni tabernetan edo zen lekutan nire gitarrarekin agertu alizatea. Bai, pixkan dukan ideia hori, aber gai nahi zen, helburua zen hori egin alizatea. Super independente izatea, gitarra batekin, eta kanta bat, barrenak askatzeko modu bat, eta hortik bideratu izan dut beti musikatik, eta gustatzen zait idaztea, baina ez dut nire burua ikusten ez novelak, ez poemak idazten, inoiz ez dut bukatu hor, beti bukatu dut kantak idazten. Orduan,
pixkat batzen zuen dena, nire musikarekiko maitasun hori, gehi idatzi ahal izatea zerbait, eta, bueno, horretara jo nuen. Eta gero kontua da, joan nintzenean grabatzera, hasieran grabatu nahi nuela, edo ideia zen grabatzea gitarra eta hotsa batez ere, eta detailetxo batzuk, igual, kantaren batean, baina bukatu nuen inguruko lagunei laguntza eskatzen, eta bukatu genuen talde bat osatzen, kanten inguruan. Eta hor erabaki nuen Jon Basaguren ezintzela izan, eta jarri nahi niola talde izena, eta Izaki Gardenak. Eta hor jarri zen pixkat martxan, eta izaera ere hortik du nik uste oinarria edo kantaren ezurduranik eramaten dut, baina gero beti alboan edo inguratzen naiz, musikariz kantu horiek jazteko edo, hori da. Eta Izaki Gardenak oso izen ona da, ez dakit nondik etorri izan, benetan. Bai, supongo baita ere munduan egoteko era bat ere badala, baina nondik ekurritu zitzaizun edo? Bai, izan daiteke metafora bat kantena eurena, esan nahi dut, ezin dira ukitu kanta, sortzen duguna ere da, super, hori. Eterioa edo? Bai, da haizean dauden edo airean dauden uhin batzuk eta ez dakit, hori da musika, ez da beste zer. Horregatik, en fin, gero arazoak datoz, ze hori ez da tangiblea eta ezin duzu saldu eta erosi nola esan. Bai, baina bizitzeko gauzarik garrantzitsuenak ez dira tangibleak, ez da, baina bai, ulertzen dut esaten. Bai, hori sortzen dugu, ez dugu ezer sortzen ditugu ideiak. Orduan, pixkat hori izan daiteke, eta gero ere, gardentasun puntu hori nahi nuelako, ez dakit, nik musika egiterakoan edo kantak egiterakoan bai ulertzen dut ariketa, ez dakit nola esan, egiazko ariketa bat bezala edo barrenak askatu esan duzune. Bai, eta erakutsi edo azaldu zer sentitzen duzun, eta pixkat hortik ikuste dut ez dut neure burua ikusten takitzeari buruz hitz egiten, kantetan. Orduan, lehen esan dugun gai sakon horiek eta pixkat filosofiko, kontzeptualak eta metaforatxoak eta, holako gauzak. Oso guai dau. Ez dakit, erabakia izan zan baita ere euskaraz kantatzie, gero harremanduko dugu irakasleo ohia izan zarela eta, baina zergatik ez da, kantatzen duzun euskeraz, ez dakit sortzerakoan ateratzen zaizun zuzenien euskaraz beti edo erabaki bat dan? Bai, ez dakiten autu bat edo era naturalean atera zitzaidan, izan nuen talde bat, Izaki Gardenak baino lehen, Akatu izenekoa, metala egiten genuen, eta Iruñan sortu zen taldea, eta euskaraz egiten genuen ere bai, ez dakit oso jaso genuen oinordeko hotza ere, ez nahi du, gustatzen zitzaizkigun taldeak kanpotarrak ere entzuten genituen, baina Euskal Herrian euskaraz egiten zuten guri gustatzen zitzaizkigun taldeak. Eta izan zen, normala, nahi dugu sartu estena horretan, eta Euskal Herrikoak gara, eta, oso natural bezala, eta ja nintzenean nire kantak egiten, are naturalago, nik bakarrik, ze egingo dut orain. Eta ez dakit, iruditzen ze gainera, Euskalduna izan da, nik ez baditut kantak euskaraz egiten, nork egingo ditu, eta bada ardura puntu bat ere, gustu handiz hartzen dudana, eta ez dakit, sentitzea ekarpen bat egiten ari naizela euskal kulturari, xumeki, baina ekarpentxo bat edo, bada ere beste arrazoi bat honetan aritzeko. Eta nola ikusten duzu, aukera agian ate batzuk irekiko dizkizu eta beste batzuk itziko dira, gauza guztiekin bezala, baina nola ikusten duzu muskulu hori, euskal kultura muskulu hori, baita ere lokalak eta, esan dugu, Plateruena itzi zutela, ez dakit bilakaera nola ikusi duzun zuk. Zaila dan, ez da, baita ere euskerako musika edo euskarazko musika edatzie, edo ez, egia gero izaro eta hainbat jendek badabizela kanpora ateratzen, edo ez dakit nola esan. Bai, ez dakit, badago meloi bat. Bai. A ber, ez dakit, euskarazko sorkuntza eta musika alorrean, musika estena, esango genukeena, aldatu da pila bat, batez ere pandemiatik ona, edo, lehenagotik ere, Eta aldatu da zentzu askotan, igual profesionalizatu da zentzu askotan ere,
baina nire uste apalean kopiatu ditugu alderdirik, osea, kanpoko musiken edo beste eredu batzuen alderdirik txunguenak ere bai. Batzuk igual hartu behar genituen, ze hemengoa oso amateur zegoen zentzu batzuetan, eta duintasunez sortu behar da, eta bar, baina uste dut kasu askotan joan garela beste estremora eta hartu ditugu eredu superkapitalistak eta oso, ez da nola esan, hori. Bai, ontzat ematen ari gara gauza asko, igual oso eztabaidagarriak direnak eta iruditzen zaizkidanak ez direla komeni zaizkigunak herri bezala eta gure tamainan eta aukera galdu bat bezala, sortu genuen ekosistema bat edo modu bat musika sortzeko eta musikarekin bizitzeko, baina egin duguna izan da kopiatu beste eredu batzuk eta gainera erabili euskal kultura momentu askotan gero trampolin bezala jo ahal izateko beste eremu batzuetara eta pixkat arima salduz. Bai, hor nago, gogorarazi dit baita ere oin rebeldia kontzeptuak edo horrelakoak antisistema kontzeptua sistemaren barruan dauzela eta hori ere gertatzen dela pilo bat eta batien zauz como jarrera bat erakusten dirudiela punkisimo eta ez da, osea, bai. Bai, eske, sistema monstro honek irensten, eta asmatu du ikaragarri ondo irensten pixkat ateratzen den guztia, ematen duena sistematik ateratzen dela, eta irensten du berehala, eta uste dut gu ere edo orokorrean gizarte bezala eroso sentitzen garela irensten gaituztenean eta egiten digutenean hor. Arima salduz, ez da Dorian Gray. Bai. Izan lehik eta gero baita ere gure aukerak, ez dakit Jon Urtzelairen entzeguara Zufestak musika industriaren inguruan, bueno, musika industriaren inguruan, eta hori da gure erabakiak, azkenien pisu bat daukatela, orduan ez dela berdina makrofestibaletara juten bagara, autogestinoa pikutera jungo da, ez da, eta horrezagatik ere alderdi horretatik aldetu dotzut, hainbat gaztetxe itzi direlako. Ez dakit nola ikusten den hori, zuek zein lokaletan jotzen dozuen orain, baina hori ez da berdina makrofestibaletan bakarrik jotzie edo arimarik gabeko makrofestibaletan. Nire iritzia palea maitare, baina... Bai, ez, gaztetxe zirkuita badago oraindik gu jotzen dugu gaztetxeetan. Aretoetan ere bai, batez ere igual aretoetan eta horrela jotzen ari gara azken aldian, baina gaztetxeetan ere jotzen dugu. Jaialdi handietan eta ez digute deitzen, bestela igual joango ginateke. Baina egia da, niri iruditzen zait orain, badago guretzako oso normala zen, edo gure erreferenteek gaztetxeetan jotzen zuten, orduan niretzako oso normala zen gaztetxeetan jotzea, eta ez hasieran, beti jotzea gaztetxeetan. Eta orain dago salto bat, segurazki eragin duenak ekosistema honek guztiak, sare sozialenak eta bar, eta da aurreko pauso guztiak egin gabe buka dezakezula zure lehenengo kontzertua kursalen ematen edo ez dakit. Jaten dituzu, erretzen dituzu faseak askoz azkarrago, ez dakit nola. Ez dakit nola egiten den. Agirizko hori, esan duzun azuk, arimagian ez da beharrezkoa, baina itxuraz aktore eta aktrizak ere izan behar dituzte Instagramen argazkiak, gauza horiek dira, ez da? Bai, jartzen da energia pila bat horretan, managementon bat izatean, management horrek sartuko zaitu ez dakit non eta dakit non, eta azkenean ari gara uzten gure musikaren zuzenekoen kudeaketa guztia, zuzeneko musikaren kultura, management eta programatzaileen eskutan, eta beraiek dira pixka bat elkarren artean erabakitzen dutenak zer dagoen guai eta zer entzungo den eszenatoki handietan. Eta dena bideratzen ari da horretara, ze sareak ere horra bideratzen dira eta fokoa hor dago jarrita orain. Eta undergrounda oso underground bihurtzen da, eta zuk eman dezakezu kontzertu bat Jimmy Jazz betetzen edo ez dakiz zer,
baina ez bazaude hor beste purian dagoen sare gehi ez dakiz zer horretan, gehi management, gehi ematen duzula ezer egin. Osea, Depende norentzat, baina egia da horrexegatik esan behar dela, defendatu behar dela, eta jun behar garen, bueno, interesa daukan jendiek, defendatu behar duela underground hori, hotza egiten dauelako baita bertan. Bai, eta ez da horren underground, oza, esan dut, izan daiteke kontzertu bat 300 pertsona joan direnak, baina ez badaude story pile bat horri buruz, eta gazteak ez baizu egiten horrelako bideo labur bat, eta gizarekin ematen du ez dela ez ere izan, edo eta kontrakoa, osea, gauza asko, igual ez direnak horren relevanteak, baina bola bat egin daiteke eta bihurtu relevante oso denbora gutxian. Bai, kapitalismoak oso ondo egin dauela azkenian, bai, itxura arima baino. Baina horrezagatik esan dut zut baita ere Izaki Gardenak izena dela como jarrera bat baita ere, edo uste dut. Zure azkenengo lanak izan dira Orube, 2004 urtean, eta Zitzak, 2005 urtean. Izan daiteke mapa bat sortu dutela. Ez dakit orain norantz jongo zaren, edo bai, zin den mapa horren iparra gaur, nolabait esateko. Bai, ez dakit daukat gogoa pixka bat beste zerbaitetan pentsatzen hasteko, ez dakit zertan, osea, oso era abstraktoan botatzen dut. Baina, bai, gustatu zait itzuli gara, Izaki Gardenak martxan jarri dugu, eman ditugu kontzertu pila bat, super gustora, eta argitaratu dugu Zitzak ere, zela pixkator pendiente neukan gauza bat, kantu... Hori, diskoetatik kanpo geratu ziren kantu batzuekin, gehi egin ditugun berri batzuekin, bertsioak, pixkat... Gustatzen zait erakustea ere, nondik gatozen, edo zeintzu diren gure eraginak, eta, bueno, bertsioren bat egitea, niretzako garrantzitsuak izan diren kantuenak, eta, bueno, hori, jolas moduan ere, badago alderdi, hori, disko bat, pentsatuta, ez dakiz zer, tematika, diseinuak, gauza lan potoloa bezala, eta gero edukitzea beste alderdi hori Zitzaken azaleratu duguna, pixkat jolastiagoa bezala, edo musika ere badelako entre bastidores, irudi hori, referente desberdinak, eta erakusteko beste alderdi batzuk taldearenak. Eta orain gustatuko litzaidak jotzen jarraitzea denbora baten, baina gero geratzea, segurazki. Zurte honen bukaeran edo igual, geratzea, arnaz hartzea eta pixkat pentsatzea hurrengo pausoa norentz jo nahi dudan, edo gitarra hartzea goizero eta berze pasatzen den. Pixkat hori da. Aspertzea, esaten ziren lagun bat artista dan hori, aspertzea, behar zuela aspertu eta gero barbetxo moduko hori sortzeko, ez dakit zure teknika beti berdina dan, edo zer... Bai, nik behar dut, beti egin dut, Beti galdetzen dut hau, baina eske superinteresgarria iruditzen. Bai, ezin naiz, igual bai, baina ez dut gogorik izaten ibiltzeko kontzertuak ematen, azkenean ari gara 7 kantu jotzen kontzertuetan, gutxi gora bera. Hori, kantu horiek buruan eduki, larun batean jo behar dugu ez daki non, horrek ekartzen duen guztia, ze gu gara gure managerrak, osea guk antolatzen dugu dena, orduan gehi gero egotea pentsatzen kantu berrietan, eta ez dakit, sortzen ditu hor, Eskizofrenia berriro, orduan behar dut, normalean egin izan dut beti geratu, ez dakitzen batzutan dira 5 urte, beste batzutan izan da urte bete, edo kontzertuak ematetik aparte ibili, edo behintzat Izaki Gardenak geratu. Eta ibili hori denbora hartzen, ze nik bai behar izaten dut oso ezkutuan bezala. Hasierako prozesua da nik bakarrik ez diot inori irakusten. Izaki Gardenak denean, ez da liberi ere, eduki arte zerbait, iruditzen zaidana baduena zerbait. Gero hortik kantasko kentzen ditut, edo ideia asko alboratzen ditut, baina hasierako momentu horiek izan behar dira ni bakarrik. Baina zaizu gertatzen agian, krisialdia sormenaren agian, mierda bat iruditzen zaizula batien, hor bai, klaro, agian geratzen dira ilunpean abesti horiek, eta gero Anarik aipatzen zuen edertasun arraroa azkenengo diskatik kanpoan geratuko zala, eta niretzat da abestirik onenetarikoa, eta hori gertatzen zaizue asko musikariei. Orduan hori bakarka...
agian galtzen dira besti asko prozesu horretan erakutsi liberi edo. Bai. Bueno, joaten zara pilatzen. Normalean, hasieratik ez pasaizu gustatzen, pues eske, gainera askotan berdin behar zaizu ze iruditzen zaio jendeari. Ja. Zuri ez pasaizu gustatzen, zuk atera behar duzu disko bat, eta zure kanta da, eta niretzai gustatzen, eta jazta. Eta daramatzagu urteak jotzen amaieratik hasi adibidez, eta niretzai gustatzen kanta hori. Eta, baina, da gehien entzun dena, eta ez dakiz zer, eta agertu zen guazenen, eta... Baina... Orain kenduko dugu zuzenekoetatik. Osea, eske daramat denbora bat jotzen gozatu gabe, eta ez naizen nut konektatzen kanta horrekin, eta... Bueno, orain aterako balitz beste amaieratik hasi bat, seguramente ez nuke grabatuko, edo bai, ez ditut konposatzen. Orduan, bada ze ideia sortzen zaizun artistikoa, eta eske nire lehen hitz egin dugunetik, nire ikuspegia beti da artistikoa, edo iruditzen zait beti izan behar dela lehenengo ikuspegi artistiko hori, eta gero hori komunikatu, edo hori saldu, edo hori kontzertuetara eraman, baina oinarria izan behar da beti ekintza artistiko bat, edo impulso artistiko bat, eta gero ikusiko dugu zer egiten dugun honekin. Eta iruditzen zait azken aldian oso normalizatua dagoela impulsoa izatea ekonomikoa, edo zer egin daiteke, eta orain sortuko ditugu kantak horren arabera. Edo diskoak, edo singela, edo behar dena, edo bideoklipa, edo ze helburua ez da ekintza artistikoa, helburua da beste bat, eta gero egingo dugu artea. Entzatzen nengoen ikerketan ere, gertatzen dela maila guztietan, ez da, basoaz ikerketa bat egiten, baina erantzuna badakizu edo aurretik, nahi duzu tesi bat, justifikatzeko, bai. Bai, pixkat hori. Baina nire zait ateratzen, hori... Momentuz. Eta ez dakit, lehenengo inbar dut nire hori, ekintza artistikotxo hori, eta gero ikusiko dugu zer egiten dugun horrekin. Eta orduan Pasadenarekin hasi zinetenean, hor bai, biok batera azten zinetela sortzen, hori zuretzat ere polita esango litzateke orduan. Karo, bihontzako izan zen sortzeko beste modu bat, egia igual joaten ginela Libek sortu zituen musika. Lehenengo diskoan nik uste gehienak bereak direla hasieran, eta nik hartu nuen papera oso zituenean akorde batzuk eta doinu bat polita, igual gehiago ekoizle moduan egon nintzen, edo laguntzen strukturak eta erritmoak eta horrelako gauzak lantzen, gero kantuaren bat ere musika nirea da eta berak egin zuen kontrako papera, eta, bueno, baina bai, karo, elkarrekin sortu, igual pare bat kanta bai egin genituen horrela, hasi jotzen eta berze sortzen zen. Baina asko dira, igual bakoitzak bere aldetik egin pixka bat eta berehala erakutsi edo horrelako... Eta bere proiektu pertsonalarekin berak horrela egiten du baita ere, edo? Berak egiten du hori, nik egiten duen bezala, oso bakarrik bezala, eta gero ja kasi bukaeran erakutsi jendeari beraien ekarpenak jasotzeko. Klaro, besteko nola baita ere, ez da, jaiotze aurretik edo, ondo defendatzeko edo ez dakit, oso polita da, oso... Bai, Libek adibidez esaten, igual dauka berak bere proiekturako ditu akorde batzuk eta ez dakiz zer, eta dauka ritmoa jarri eta gustatzen zait, eta igual hasten naiz, okurritu zen melodia hau, eta esaten dit, ez kantatu. Osea, ze ja zikinduko duzu edo kutsatuko duzu nire ideia, eta nahi dut nik sortu, ze bestela ja izango zen edo Pasadena edo beste gauza bat, baina hori, bai, pixkat zaindu zure nortasuna puruago bezala agertzeko hor, ez dakit. Igual txorrada da. Ez oso interesgarria da, gero egin dezakezue beste proiektu bat nolabaiteko gauza hauek aztertzen, ez da nola izango litzateke Pasadenaren abesti bat Liberen proiektu pertsonalean, eta oso interesgarria. Bai. Galetuko notzun baita ere, nola erabakitzen duzun noiz dagoen kantu bat eginda, klaro. Ja. Porque inoiz ez dago bukatuta beste ale batetik, ez da, edo ez da. Bai. Bueno, azken aldian ari naiz, azkeneko diskoekin kantak asko izten bezala etxeko estudioan, maketak egiten, kasi, gaizki jota, baina bajoa, bateria dago programatua, osea, dago ja kantaren zurdura baino gehiago, osea, egiten ditut maketa nahiko elaboratuak. Eta orduan, joaten naiz
kanta oso itxita dagoenean erakusten diet beste taldeekidei eta beraiek osatzen dute. Orduan, nik esango nuke momentu horretan, ja taldekideen ekarpenak jasotzen ditudanean eta dena montatzen dugunean eta ikusten dudanean baduela zentzu bat, hor ja kanta bukatutzat bezala ematen dut. Batzutan, kantaren bat duzuna zalantza, ez dakit hau erakusten diet, bidaltzen diate gitarra bat edo bajo bat edo bateria pixkat diferente, edo ondo jota eta pertsona batek jota, eta esate duzu, merezi du. Edo ez diogu aurkitzen arregloa, ez da denon artean ere, eta orduan ora alboratzen da ideia hori. Eta seinale fisikoren bat badekozu, edo? Osa, sentitzen duzu momentu hontan bada, edo pentsamendua da. Behar izatu denbora ere bai. Osa, igual utzi ibiltzen naiz astebete, imaginatu, kanta bati bueltak ematen, probatzen gauza desberdinak, doinua, letraren bat, ez dakiz zer. Bale, iritsi naiz onaino, nago kokotereño kantu honetaz. Gorroto dut, no? Bai, utziko dut hor, eta handik denbora batera, izan daiteke bi aste, izan daiteke hilabete, berriz entzun, eta batzutan esatu zu, superargi edukitzen duzu bai edo ez. Eta gainera, ja, lotura emozionala pixkat galdu duzu, ze zaudenean kanta berri batekin, mateizu pena eta dena baztertzea ideia hori. Eta handik bi astetara hartzen duzu berri eta esatu duzu, hau txukun dago, baina ez dit ezer berezirik esaten, eta alboratzen duzu eta ez da. Eta ezin zara aldatu? Osa, iritziz edo agian gero denbora asko eta gero berriro ere itzultzen bazara abesti horietara, agian bapatean esango duzu oin bai? Edo... Bai, igual bai. Baina... Momentuz ez. Bai, ez dakit, baina ez dut gordetzen gauza asko ere. Osea, ez naiz bueltatzekoa, orain dela 3 urte egin nuen ideia bat eta berriz entzungo dut. Osea, nahi dut aurrera joan bezala eta... Bai, borratzen ditut, de hecho. Zego bai, sindrome Diogenes emozionala... Hori. Eske, da pixu bat bezala nabari dut hor, egin dituen batzuk, entzungo ditut berriro, ez dakit zer, ni pereza ikaragarria ematen nahi dut, ez dakit aurrera joan, eta igual bukatzen dut leku berean, baina... bueno, venga, aurrera, orain zer egin nahi dut eta ze ateratzen zait. Eta askatasunez, denboraz esan duzuna, eta horretarako esan behar dituzu beste, irratzaioa, aipatu duguna, esan nahi dut musika askatasunez egiteko baita ere, beste artista batzuk egiten duten moduan, beste talde batzutan jo behar dozu, edo zein da zure antolatzeko era, ezta? Eta musika alde horretatik zaindu ahal izateko. Bai, hombre, bizi beharko banintz bakarrik Izaki Gardenaketik, edo Izaki Gardenak pasadena, eta kasi imposible, orduan, eta seguramente ez nituzke hartuko tarte horiek kontzerturik eman gabe egoteko eta zer ezingo nuke. Produktu bat agian izango zinateke? Ez dakit, hor presio gehiago dago eta eguneko egunean horretara jartzea eta karo. Baina, duela 10 urtetik nabil zidorrean irratsaioa egiten, Euskadi Irratian, eta horrek ematen dit oinarri bat. Musika proiektuak geldirik ditudanean edo pentsatu ahal izateko geldirik izan ditzake dela eta ibili sormenean bakarrik ze badaukat beste diru iturri bat. Kentzen dit ere, eskaini behar dioten denbora asko ere irratsaioari, orduan alde batetik sorkuntzatik ere denbora kentzen ari naiz, baina eske horra dago. Bizi behar dugu. Eta ematen dit aukera, etxean grabatzen dut irratsaio, orduan ematen dit aukera antolatzeko neure burua eta beste gauza batzuk egin ahal izateko, esan dut, bi irratsaio egun batean grabatu, hurrengoa libre edukitzeko ez dakiz zertarako, eta horrelako kontuak, orduan, eramangarria da eta eskerrak. Inspiragarria, agian baita ere, askatasun osoa dekozu, zuk erabakitzen dituzu zein abesti jarri, eta azkenien, gozada bat da, ez da? Bai, eta gozada bat, batzutan gertatzen zait, bukatzen dudala gogorik gabe musika, irratsaioa, ez dakit, 14 kanta edo jartzen ditut irratsaioko, horiek entzun, programa grabatu, buruz hitz egin ez dakiz zer, eta orain jarri behar nahi ni gitarra hartu eta beste batzutan da, kanta hori igual egin dezaket zerbait antzeko, inspirazio moduan, baina beste batzutan da, ez dut musika gehiago egin nahi, ez dut musika gehiago entzun nahi.
hor ibiltzen gara. Humorea, berriro hori esaten dozta beti Markel Urrutiak irudiak egiten dituela, diseinatzaile eta marrazkilari bikaina, Izaki Gardenakin. Dena osko egin zuen, bera. Oso polita dela, maskaria neukan pandemia garaian, oso polita. Bai, hori beti esaten dago gero ez daukala gogorik marrazteko, orduan ekilibrio edo oreka hori bilatzia paradosikoa delako bestela. Azkenien esan dozulako, zuk sortzen dozu beharrezkoa dozulako edo katarsi moduko bat delako, ez da? Bai, gustatzen zaidalako, ez dakit. Ja, eta behar duzu oso fisikoa da azkenean, gorputzaldi hori behar duzu jartzeko sortzen eta gitarra jotzen nire kasuan, edo pixkat kantatzen, edo... Orduan, esaten izuna, igual hortik datorre gelditu behar izatea alderdi publikoa, kontzertuak eta gauza gelditu ahal izatea, bilatzeko arnasgune gehiago edo momentu geldi gehiago, aspertzeko momentuak bilatzeko, emateko eskaintzeko denbora hori sortze prozesuari. Eta baita ere behar du esan duzuna, zuk publikoki erakustea hain benetazkoa den eta hain barrukoa den zerbait, ez dakit nola prestatzen duzun hori, egia dalako agian beste pertsona batzuk ez direla hain sakonki sartzen eta hortaz, saia izango da jendearen aurrean jartzea, baina agian ez hain saia, ez dalako hain intimoa, esan nahi dut, ez dakit. Ja, bai, igual horrek ere, azkenean nik ulertzen du badaudela artista batzuk pertsonaia bat dutena publikoa eta gero beste bat direla benetan, bai oso dramatizatuagoa bezala, eszenatokiko edo argazkietako edo dena delako beraien pertsonaiak eta gero bizitzan beste zerbait. Gure kasuan, nik ez dut bereizten, ni nahi zigotzen dena eszenatokira, ez dakit nor. Ez daukat personajerik, ez da alter ego bat, ez daukat dugu antzerkirik egiten eszenatokian, igotzen gara gu. Orduan, horrek ere, ez dakit, eragiten dizu, goian dagoena, onerako edo txarrerako zu zara. Eta zu jasotzen dituzu input guztiak, eta zuk erabaten dituzu gauean ohera, orduan. Baina hori dago nire ulertzeko modua, sorkuntza eta musika sortzea. Eta jotzen duzun jendearekin baita ere, aipatzearren Lenuarrekin eta oso giro ona sortzen duzue guztien artean, baina gainera uste dut nahiko benetazkoak direla zure musikari guztiak horregatik agian batu zarie, orduan ez dakizuen arteko energia bat sortzen den edo horrek beste izagituzten edo... Bai, sintonian gaude, ez dakit denok ikusten dugu musika alderdi horretatik edo bizi izan dugu denok gatoz Tani Arrizabalaga bateria, dator 6 Mold izeneko hardcore talde batetik, 16 urte zituenean sortu zuena, ibilbide hori, Aitor Agirre orain basua jotzen ari dena Duluz taldetik dator, eta bakarka ere jotzen du, baina beti alderdi horrekin, eta Joseba Balestener, Joseba Lenoir, ibilbide ultra extensoa duena, baina bai, lehenengo diskotik elkarrekin gaude Joseba, Izaki Gardenaken lehenengo maketan ja bera zegoen, bera eta Libe Kortazar. Eta Libek ere, ez daki beste zer egiten, bera agertzen da eszenatokian beti. Eta da oso horrela ulertzen dugu guztiok, eta... Izaki Gardenak, oso polita da, oso polita. Aipatu dugu lehen, baina, 10 urte daramatzazu irratsaioan, lana dela, baina polita da eta lan ona zure profesioa mantentzeko, baina egon zara baita ere AEK-ko irakaslea izaten. Berba egin dezakegu horren inguruan. Egin zenutelako, detzo hau aipatu zidan Leire Palaciosek duela gitzi, baina hori humorezko saiotzo bat egiten zenutela, eta horrek lagundu behar dago asko ikasleak engantzetan edo ez dakit nondik atera zan ideia eta nolakoa zan. Supongo, hasi nintzenean gitarra jotzen ikasten, 19 urterekin edo gehi, ez. Ja, berandu xago, 21, 22. Eta honen, horra, hasi nintzen berandu gitarra jotzen ikasten, hasieran bateria jotzen nuen supergaizki, en fin. Eta hasi nintzen gitarra jotzen ikasten, Joseba Balestena zen pisukidea, Gasteizen ikasten genuen biok, eta berak laguntzen zidan. Eta horrela, biok hasi ginen AEK-an lanean, ikasketa bitartean, eta gero ja geratu ginen AEK-an, eta pixkat hortik, uste dute inauteri batzuetarako izan zela, prestatu genuela show bat, izango bagina bezala,
Eski da... Nola zen izena? Ez dugu Joni and gogoratzen. Joseph. Vale, hori. Izango baina bezala, estatu batuetako euskal etxe bateko bi ikasi dutenak euskara, eta bueno, horra gertzen ginen, pues erdi ingeleraz, erdi euskaraz, eta ikasleentzako show bat bezala, eta azkenean zabaldu zen, eta eman genituen kontzertu batzuk horrela, baina ja, erabaki genuen gelditzea, zer ezin genuen izan Joni and Joseph, eta gero bakoitzak geure gauza super serioak egiten ere bai aldi berean. Bueno, en fin, seriotasunak irabazi zuen. Jo, baina polita izango litzateke. Ez da, momentuz ez da izango hori. Ez. Orduan pisu hori izan bar zen sormenerako, bai humorerako, zein bestelako sormenerako kaldo de kultibo ederra edo sortu bar zen, no? Bai. Gainera irri handia, atera zaizu honen inguruan. Bai, jode, no pasatu genuen. Baina ja, txiste errepikatzen denean asko eta ikusten dimensio bat hartzen ari dela hor, igual arriskutsua dena. Ez genuen horra bideratu nahi gure sorkuntza ere, ez berak eta ez nik, orduan esan genuen, bueno, hori utziko dugu, eta guazen gure gauza serioak inori interesatzen ez zaizkionak egiten, baina, bueno, hori, bai, superguai egon zen Joseba ezagutzea hori, unibertsitate garaian, eta gero Libe ezagutzea ere bai, eta... Baita ere unibertsitate garaian edo. Josebaren bitartez izan zen, eta beira, Joni and Josephen bitartez, etorri zelako, bueno, bai, baina, bueno, pues bai, hor sortu genuen, bai, elkarre elikatu genuen, garai hartan, eta hortik atera dira gauza asko. Nera bezaroa azkenien influentzietarako eta baita ere agian ez dakite, adiskidatasun potoloetarako garai ona da. Bai. Eta gero bizitzak eraman gaitu gauza desberdinetara, eta bakoitzak bere bidea egiten du, eta baina, bueno, orain berriz ere daramagu denbora bat elkarrekin musika egiten, eta bai. Eta non ikusi halko zaituztegu urrengo kontzertuetan edo proiektu desberdinetan gainera? Bai. Orain ni batez ere Izaki Gardenakekin ari naiz, eta gero daukagu Libek eta biok eman genuen kontzertu bat duela gutxi Bilbon, Arriagan, Foierrean. Eta egin dugu horrelako repertorio bat, Libe, Izaki Gardenak eta Pasadenaren kantuak bion artean eginda, teklatuak eta gitarrak eta hotsak. Eta horrekin ere badugu kontzerturen bat, formatu txikian eta 3 proiektuen kantak eginez, eta gero batez ere hori Izaki Gardenaken kontzertuak ditugula orain igandez. Ari zaizkigu igandetan jartzen. Gaztetxeetan joatzen dugu, baina igande arratsaldetan. Arratsaldetan, Bueno. Edo guarditan ere bai, Osea, hola, Marianito... Aian hobeto, zapatuetan hainbat eta hainbat aukera dagoela kulturala, nun jendie... Ez da txarra, Osea... Ez dakit. Bai, hola, pixkat musika aditzeko, lasai eta... Bai dago. Eta gero dugu Legorretako antzokia, Ataun ere bai, eta beste batzuk Iruñara ere joango gara maiatzean, egiten da kantu eta hitza zikloaren barrunean. Bueno, baditugu hor gauzatxo batzuk. Jendeak begiratzeko zuen sare sozialetan edo? Hoberena izakigardenak.eus, Vale, hor jartzen dugu, kontzertu guztiak hor jartzen ditugu. Bukatzen joan beharko gara, nigatik jarraituko genuke beti, eskerrik asko, Jon. Zuei. Bukatzeko, Astizekin hasi nuen jokotzo bat. Entzulegoari galdera bat egin ahalko bazenio, zein izango litzateke? Ia iruditzen zaien musika entzun edo konsumitzen dutela gehien bat, adibidez. Ona, ia zer esaten diguten, eta eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko zuei.